taldeko txirrindularia gaur irabazle erlojupekoan hemen Aizarrezabal, Joro Mailan, zorionak. Bi titulu sakelara, bai Gipuzkoako txapelketa eta baita Euskadiko txapelketa. Espero zenuen hainbat trofeoak gaur? Bueno, eskerrik asko. Egia esan, erlojupeko hasieran arazoak izan ditut nire monoaren kremaiararekin, eta azkenean zinta jarri behar izan dut nire gorputzan, eta bastante mala hostia hasi naiz, baina mala hostia horrekin uste dut horri esker garaipena lortu dudala. Buelta egin duzu beraz mala suerte hori izatea, eta hori baligarria da urrengo zitak prestatzea, nola ikusten duzu urrengo zitak? Bai, egia esan, garaipen hau uste dut urrengo lasterketarentzako motivazio asko handia izango dela, eta prestatzen ja Gipuzkoako itzulia eta Gipuzkoako txapelketare bai. Zorionak eta eskerrik asko. Zuri.